Oroketa izen bat baino gehiago da. Gure izaera eta nortasunaren isla da. Zarautzen sustraitua, elkarlana eta balioak ditu itsasargi. Euskara dugu bihotz, komunitatea ardatz, eta elkarrekin hezteko nahia helburu. Logotipo berriak eskolaren arima irudikatzen du 3 elementu nagusiren bidez. Uztai koloretsuak komunitatea, aniztasuna eta ezberdintasunaren aberastasuna islatzen ditu. Oroketan denok dugu lekua, zuk, nik, orok, orotarikoa baita oroketa. Erdigunean dago Kosme balea, ikasleen bizipoza eta indarra irudikatzen dituena. Zarauzko olatuen gainean dantzan doa, etorkizunera adi, alai aurrerantz, komunitatearen bultzadari esker. Talde lanean eta guztion kemenarekin gure ikasleen etorkizuna eraldatu nahi dugu. Bazatoz?